Jaizubia Hipika Kluba 1984 urtean sortu zen, hipika sustatzeko eta ezagutzera emateko helburuarekin. 38 urte beranduago jarraitzen dute lanean eta helburu berarekin. Horiek gehiago ezagutzeko gaur gurekin Maite González dugu, Jaizubia Hipika Klubeko batzordekidea. Kaixo Maite? Kaixo. Zer moduz? Ondo, oso. Asteko aipatu dugun moduan, Jaizubia Hipika Kluba ia 40 urte, orain dela 40 urte sortu zela, eta ia 40 urte horien buruan, helburu berarekin lanean jarraitzen duzu, ez? Kirol hau sustatu eta ezagutzera ematera. Bai, horixe da. Hemen bidea berdina ari gira segitzen, guretzat zaldiketa eskola garrantzitsuena da, ez? Guretzat balore badat. Eta, jende guztia hipika kirola ezagutzea, objektibo printzipala da guretzat, eta, lehenetik eta orain, eta hortaz nahi dugu jarraitu. Eta, helburu horiek lortzeko zenbait ekimen antolatzen dituzue, txapelketaz gain, ez? Kontatu pixka bat zehazki zer egiten duzuen kluban? Hori da, kluban egiten dugu gauza asko. Adibidez, bakarrikan zaldiketa eskola dauka klaseak, teandako klaseak deitzen duguna, eta gero egiten dire ere bai salidaz mendira, eta edozer gauzak. Eta konkursoak ere bai. Konkursoak egiten dugu alde batetikan klubako jendea praktikatzeko, eta beste alde batetikan kluba ezagutzea kanpoan, eta instituzioak ere bai eta abar, ez? Eta guretzat da pizkat lan kostosoa, organizatea dena, dirua laguntza behar ditugu, baina boluntario handia daukagu kluban, eta horretaz ere ateratzen dugu aurrera. Zenbat kide zarete gutxi gora bera orain kluban lanean eta kirol hau praktikatzen? Kideak gire 200 más o menos, baina federatua gaude 300. Jende asko hastean jendea federatzen da, eta gero batzuak kide egiten dire. Denbora pasatzen denean, ikusten dutela gustatzen zaiela, baina 200 edo horrela egoten gaude kidea bezala kluban. Eta gero eguneroko jendea egiten gerala hemen, ez dakit 100 pertsonak gutxi gora bera, egiten dukera praktikatua kirola eta laguntza egiteko beste gauzak, eta horrela, más o menos por ahí. Kirol berezia da hau, animaliaren laguntzarekin egiten delako, kasu honetan, zaldiaren laguntzarekin. Zer suposatzen du horrek, ze desberdintasun dago bertze kirolekin alderatuta? Gauza asko, egia da, oso desberdina da. Animalia bat dago gurekin, gera kide bat, kide ez, gera bikote bat, binomio bat esango nuke, eta bat egiten gara. Orduan hori ja partidan da desberdina beste kiroletaz. Hori zer egiten du ere bai, dela kide deporte, kirol bat oso mantentzia eta zaldiak animaliak direnez, koste batzuk ja daukagula de salida, beste kirolak ez dauketela. Futbola adibidez, edo daukate baloia bat jolasteko, eta gu daukagu zaldi bat, poni bat eta oxetlan bat. Eta hori guretzat da balore bat garrantzitsuena, baina koste handia bat dauka. Orduan, guretzat primordiala da lortzea ekilibrio bat, jende guztia ezagutzea eta posibilitateak edukitzea praktikatzeko, egin behar dugu malebareak, etiketak ondo ateratzeko prezioaz, eta pizkat desberdina hortaz, ez? Eta gero dauka gauza bat denoi berdinak egiten digutela guk zaldian gainean jartzen geranean, eta guretzat balore importante bat hori, ez daude desberdintasunarik, emakume, gizona, adina, berdina da hori. Orduan guretzat hori oso importantia da, eta balore hori nahi dugu jarri mailaren gainean.
Gainera, bueno, kirol fisikoaz izateaz gain, mentala ere bada, ez? Baditu garuneko habilitateak eta horrentan eragina du, ez? Bai, hori da, fisikoa dauka, jende asko ez daki, baina montatzen zeranean saldian konturatzen zara, baina egia da, daukala beste gauzak oso garrantzitsuak, ekilibrio handia izan behar da, koordinazio handia, gero baliente izan, jarri behar zara zaldi baten gainean, eta balore bat da hori ere bai, eta gero, logratu behar da koordinazioa guztia, konfiantza handia hartu zure zaldiarekin, eta orduan, posible dezu egin edozen gauza, baina bai, dauka asko gauzak nik uste dut, adibidez, nola esaten da, coaching sala edo pertsona diskapazitateak daukatenak, zaldia asko laguntzen duela, eta hortaz tamien gustatuko litzaitugu bide hori ere bai hartu. Orain zure lanan inguruan gehiago jakiteko, nolakoa da horrelako kirol baten klubeko batzordekidea izatea eta bertan lan egitea, esplikatu pixka bat. Bueno, pizkat arraroa da, konturatzen zara dela kirol bat inoiz ez du izagutzen jendea, a nivel jendea normala esaten dut ni eta a nivel instituzional, azkenian kontatzen esaten dizuet nola da kirol hau eta sorprenditzen dira, eta batzutan konturatzen zara hau dela, inor ez daki gauzak esentzialak kirol hontaz. Da kirol bat egiten dela kanpoan, da kirol bat animaliarekin kontaktu direktua daukaguna, eta azkenian da modu bizi bat, ez da bakarrikan kirol bat, eta hori konturatzen naiz, daukagunan bilerak edo joaten zeran kontatzea zer den hau, beste kirola ez daukate gauza horiek, eta hori, pizkat zaila da, zergatik dena da berria kontatzen duzunen, baina gero ere bai ikusten duzu, dagola instituzioan oraintza gira elkarrekin lan egiten eta berak ere sensibilidad daukate mundu hontan ikuste dut hasi direla. Beraz bada hemen Irungo udalan eta diputazioan, Hori aipatu behar nizun, pesatze dut hori da, kirola ezagutzera emateko orduan edo jendearen gana hurbiltzerakoan zaila izango dela, baina ikusten duzu desberdintasunik azken aldian, igual hori da, jendeak gehiago hurbiltzen dela edo interesa jartzen duela? Guk, gauza bat egia da, bai, joan gera instituzioak jakitea edo izagutzea kirolau, eta, igual da efekto bat, baina bai, hasi dela jende desberdina bat onera etortzen, Egia da, erabai, guretzat COVID, pandemia, gauzak, izan ditu bi motako gauzak, baina punto sortaz, etorri da, atzekotu da onera jende asko, pasiatzen hemendikan ibiltzen dela, eta, hori guri, esan digu jendea desberdina etortzen dela eta hitz egiten dela gehiago hipikataz, eta hori guretzat oso ona da, azkenian. Bai. Pandemia aipatu duzula, kirol guztietan eta klub guztietan eragina izan du, baina horrelako kiroletan agian pixka bat gehiago edo aipatu bezala aire librean egiten den kirola denez horrek ere lagundu du jendea hurbiltzera. Bi gauzak gertatu zaigu. Pandemia hasi zenean, pasatu gunun gaizki, oso zaila izan da atera. Zergatik, klaro, pentsatu hemen hipikan zaldiak jan behar dute berdin. Berari, gure langileak ertean ez gonean posible atera inoiz, baina hemen egon behar ziren, ikuiluak garbitzen, zaldiak atangetzen, klaseak genuen suspendidak, eta gainera jende asko bere zaldiak atera zuen hemendikan zelaiara eramatera. Eta, guk hor oso gaizki pasa genuen. Beste aldetik, esan dizut lehen, jende asko
nola aldatu zen pentsamendua eta kanpora atera behar zen, pues pasiatzen hemendikan asko jende pasa da, pues galderak egiten, aizu eta hau zer da, eta hemen egiteko praktikatzeko hau nola, bueno, eta guri oso ondo etorri zaigu, bai. Zer uste duzu dela garrantzitsua edo zerren laguntza beharko zenukete kirol hau gehiago ezagutzera emateko eta sustatzeko? Bueno, pues guk diru laguntza. Azkenian zaldiketa eskola hau mantentziko horrela, guk ez dugu nahi hau konbiertitzea pues eskuela de élite o eskuela de profesionales, gu nahi dugu hau mantentzia horrela. Horretarako behar ditugu instituzioiak asko implikatzeko. Esan dizut, lehen elkarrekin ari gela ja lan egiten. Baina asko gehiago behar dugu, bakarrikan hau mantentzeko diru asko behar da. Eta hori klaseak eta zaldia praktikatzeko denok posibilitatea izateko ez badugu laguntza imposible da mantentzea asko denbora. Eta horregatik eskatzen dugu jarraitu bide hontan eta elkarrekin aber lortzen dugu atera aurrera, jarraitu horrela. Irungo kirolaren sarietan aurten klub honenaren saria jaso duzue. Pentsatzen dut horrelako sariak eta aitortzak ere garrantzitsuak direla zuentzat, alde batetik ezagutzera emateko eta jendeak zuengana informazio gehiago edukitzeko zuen inguruan, eta bertzatetik zuen lanari hori da, aitortza bat da, ez? Horixe, guretzat, sorpresa handia izan zen, benetan, ez genuen espero, eta hori esan dezun bezala, guretzat oso garrantzitsua da gure lana balorean jartzea, eta hori animatzen zaizu bide berdinan jarraitzen, ilusio askokin, eta oso gustora hartu dugu eta indarrak ematen digu jarraitzeko bai. Eta bukatzeko, ze erronka edo ze helburu dituzue hurrengo urteetan edo epe laburrean? Daukagu proiektu asko, baina diru laguntza gabe ez dugu posible zer egin. Orain gustatuko, ari gereia hizketa egiten hortaz eta konbenio bat ari gera lan egiten lortzeko diputazioekin, Irungo udalekin, gauza hori ateratzeko eta oraintze hori da gure objektibo garrantzitsuena eta atope egingo dugula lana lortzeko, hori da bai. Ederki eskerrik asko Maite eta zorte on. Mila esker zuri.